Bueno, hasiko gara egiten ondorengo ariketa. Bakizu ariketa teorikoa direla, hau eta hurrengoa, eta bietan erabili behar duzue alderantzizkoaren definizioa. Bueno, hau da frogatu behar duguna, eta alderantzizkoaren definizioa hau da. B da, haren alderantzizkoa baldin eta A bider B, eta B bidera I badira biak. Bueno, orduan, hemen agertzen dana da, alde batetik, markata dagoen hori dala beste horren alderantzizkoa, orduan, hori betetzeko, definizioan agertzen den moduan, bete behar da, alderantzizkoa dana eta bestea bidertuz, bai eskumaldetik eta bai eskerraldetik biak I izan behar direla. Horretako, frogatuko ditugu biak. Gogoratu, biderkadura, matrizen arteko biderkadura ez den estrukakorra, propietateak alde bietatik eginez lortu behar ditu. Hasiko gara lehenengoarekin. Kasu honetan daukaguz, lau matrize bidertzen, eta lau matrize bidertzeko elkartu behar dira binaka. Hemen dauz elkartuta AB eta B alderantzizkoa eta haren alderantzizkoa. Bueno, elkarketa hori aldatu. Eta kasu honetan egingo duguna izango da, erdiko biak elkartu. Erdiko biak elkartuta aplikatuko dugu bien biderkaketa bata bestearen alderantzizkoa dinez I dala. Orduan, geratzen da A bideri bider A ber minus bat. Berriro ditugu hiru matrize, biderkaketa hori egiteko berriro elkarketa bat egin behar da. Bueno, A irekin elkartzen badugu, emaitza A izango da, eta geratzen da A bider A ber minus bat, berdin I. Beraz, A bider B, bider beren alderantzizkoa, bider haren alderantzizkoa, I dala. Lehenengoa frogatu dugu. Orain bigarrena. Prozeso bardina da. Nik ontxe, egingo nebana izango zen. Para bideoa, saiatu zeuek egiten, eta gero konprobatu, nik egiten dutenarekin, ondo egin duzuela. Bale? Benaren jarretuko. Bestaldetik egiten badugu biderkaketa, berriro. Elkarketa barria izango da erdiko biak elkartu lehenengo. Eta erdiko biak bidertu lehen. A ber minus bat bidera, bata bezaren alderantzizkoa denez, berriro I da, beraz, holan geratzen da. Orain, elkartuko ditugu hemen lehenengo biak adibidez, B ber minus bat bideri, I matriz unitatea denez geratzen da B ber minus bat, eta hori bider B, I. Eta honekin, amaitu dugu frogapena.